Kaixo guzti hori, bide honetan Ditzkomp edu irakasleen gaitasun digitaletarako Marko Europararen hirugarren arloa ikusiko dugu, irakaskuntza eta ikaskuntza. Vale, irakaskuntza eta ikaskuntza arlo honek ikaste irakaste prozesuetan teknologia nola den lagungarri ikusten lagunduko digu. Horretarako, lau gaitasun ikusiko ditugu. Irakaskuntza, non, gaitasun honen helburua irakaskuntza prozesuan, gailu edo gadget, eta baliabide digitalak aplikatzea den helburu. Baita, teknologi digitalak eredu metodologikoa indartzeko erabiltzea. Eta, edukiak, ekarpenak eta elkarrekintzak ingurune digital batetan egituratzea. Ba, horretarako, ba, ikaskuntza plataformak izan aldira ba, adibideak. Ba, Moodle edo Classroom edo... Bigarren gaitasuna, orientazioa da. Eta, bueno, hor argi eukibidugu ez garela irakasle soilak, bideratzaileak eta kudeatzaileak bai. Eta adibiderik egokiena horretarako izango zen, ba, feedbackak eman behar ditugula. Eta horretarako, ba, aldo zauki feedback asinkronoak, ba, Moodle galdetegietan ja aurretik prestatuta, edo, ba, edo feedback sinkronoak, ba, bideokonferentzi bitartez, emon aldo guzenak, ba, teknologi digitalak erabilita. Gero, hirugarren gaitasuna, elkarlanean ikastea da. Eta, bueno, teknologi digitalak erabiliz, ba, hori sustatu behar dugu. Ba, ja aurretik komentaduguna beste bideoetan, ba, G Suite, Nextcloud, Office 365, ba, hor, erreminta asko dagoz, ba, elkarlanean sustatzeko. Horretatik kanpo, beste batzuk badagoz horretarako. Eta bukatzeko, ba, laugarren gaitasuna, ikaskuntza autorregulatua izango zen. Eta ba, gaitasun honen helburua da teknologi digitalak erabilitza ba, ikaslei ba, ikaskuntza autorregulatu bat eskaintzea. Ba, horretarako euki genke bideotutoriala prestatuta eta jarduera asinkrono batzuk edota ba, errefortzurako ba, ariketak eta ja prestatuta. Bueno, bide honetan hirugarren arlo hau irakaskuntza eta ikaskuntza azaldu dugu eta lankidek prestatu da esen beste bideoetan, ba beste arloak ikusi aldo zuez Ditzkomp edu barrukuak. Beste barik, eskerrik asko eta agur.